2025ko urtarrilean, BDZ Nafarroak kanpaina bat abiarazi zuen Nafarroako gobernuari presio egiteko nazioarteko legedia betetzeko neurriak hartzeko. Eta Nafarroako kafeko enpresak kontratazio publikotik eta laguntza publikoetarako lehiaketetatik kanpo uzteko. Joan den hilean, foru komunitateko presidenteak adierazi zuen bere gobernuak Israelekin merkataritza egiten duten enpresekin dituen harremanak aztertuko zituela. Aurreko ostegunean, parlamentuak erresoluzio bat onartu zuen, foru eta estatu gobernuei eskatzeko kontratu eta lehiaketa publiko guztietatik kanpo uz ditzatela genozidioa, gerra krimenak, gizateriaren aurkako krimenak edo apartheida ekintzetan parte hartzen duten enpresak, nazioarteko zuzenbidearen arabera. Mobilizazioa indartu behar da. Nafarroako gobernuak eta parlamentuak beharrezko neurriak har ditzaten agindu hori laster betetzeko eta EAEko eta estatuko gobernuek Nafarroako urratsa intzindariak jarrai ditzaten. Milaka izan gaitezen Donostiako kaletan larun batean, Pradales eta Izkorreta jaunak eta kafen legez kanpoko jarduera zuzentzen eta onartzen duten guztiek mezu hau jaso dezaten. Kafentzat zigor gabetasuna amaitu egin da. Gora Palestinar erresistentzia!